Comenzamos a conocer las cantineras del Alarde de Hondarribia de este año 2026. Tenemos a las 4 primeras. Empiezo de izquierda a derecha. Tengo conmigo a Ilargi de Semisarga, a Yune de Gora Gazteak, a Naroa de Costa y a Uxue de Arcolla. Zorionak lo primero a las 4. Qué ricasco. ¿Qué tal están yendo estos primeros días? Empiezo contigo. Pues muy bien, muchos preparativos, de acá para allá con la ama, pero muy bien, muy contenta. Dicen que son días un poco de estrés, ¿no? Bai, osea, azkenean daude gauza asko prestatzeko, dira gauza desberdin asko, erabaki asko hartzeko ere, osea, que baino bai ondo. Bueno, baina Naroa, eta guztiz ere, nerbio hauek gozatu behar dira. Oso azkar pasatzen delako guztia, eta nahiz eta nerbioekin ibili, behar dezu hau ere gozatu ez da. Bai, osea, Junek esan duen bezala, egunak dira pixka nerviosoak eta, baina saiatzen gara ahalik eta hoben gauzak hartzen eta denataz disfrutatzen. Nola izan zen erabaki zintuzten egun hori? Zure kasuan nola izan zen hautaketaren egun hori? Ni negon lanian, taberna batean egiten duela lana, eta negon kanpoan jendeari atenditzen eta etorri ziren bat batean nire bila, zeuden kanpoan ere bai nire lagunak eta familia eta izan zen oso polita. Gero festa handia izan uste duten ez da, Arkoia? Bueno, lanean jarraitu duen eta gero ja arratsaldean bai. ¿Cómo fue el día de tu elección, Ilargi? Pues en mi caso estaba en casa, pero la verdad es que yo tenía muy pocas esperanzas de salir, entonces la verdad es que estaba muy tranquila dentro de lo que cabe. Y la verdad es que estaba con mi familia más cercana, pero un poco porque se empeñaron en estar ahí y pues la verdad es que salió todo muy bien. Mucha fiesta, mucha celebración y alegría sobre todo. Sí. June, ¿tu día cómo fue? Ni negon nire amarekin, bakarrikan etxean, zegia da ez nula nahi egon jende askorekin, nahiago nun, ez baldin bazen ere bakarrikan hartu, eta bakarrikan egon nire amarekin, eta bueno, nik benetan ez nuen espero, ze lehen urtean atera zen nire aizpa, eta bueno, ez nuen uste izango nula inbesteko sortea, eta batean jozutenean atea hasi nintzen negarrez, de xente. Eta baiezko mateko arnasik izango zen? Bai, osea, azkenean pasa nintzen goiz guztia super nerviosa, ezin nula ia ez da jan, eta gero ja lasaitu nintzen pixka. Eta Naroa, zure eguna nola izan duzen? Nire kasuan ere lanean nintzen eta lehenengo gaueko 10 arte egon nintzen lanean eta azkenean lehenago atera nintzen, orduan konpainak ustezun beranduago etxeko nintzela etxera. Eta nila etxean nintzela nire familia gertukoa jabazekiten nia atera behar nintzela, baina dena zuen, isilik ez dato zure aita, ez dato oste, ez dakiz zer, eta gero ja etorri ziren dena, esan ziaten denak bazekitela eta hori. Aktore harrak, ez da? Bai, oso onak, bai. Hori guztia gordetzea ez da batera erresa. Hori da, bai. Bueno, esan duzuten bezala, hasi dira ja prestakuntza guztiak, pentsatzen dut ja jantziak eta hasiko zirela probak egiten, bai moñoarena eta bar. Zagitu xu, nola bizi izan duzun proba guzti hauek? Jantzia, jada izan duzun jantzita? Bai, berezia, trajeakin lehenengo aldiz ikusi eta inpaktatzen izu pixkat, ez? Arraro sentitzen zera ezakit, baina oso ondo, nire ama eta izebakin gertu eta oso momentu berezia. Izaten dira gainera etxeko emakumekin bizitzeko momentua. No sé si estás con tu mamá también. Sí, la verdad que con mi madre en todo y con mis tías también, que al final yo vivo en el monte rodeada de todos mis familiares, estamos todos ahí juntitos, entonces la verdad que tengo la suerte de que están en todo. Pero sí, pues los preparativos, el traje, lo que ha dicho, que se te hace un poco raro al principio, pero en mi caso fue más, yo creo que el momento de ponerme las botas y empezar a andarlas y verme con el moño, que tengo la suerte también de que me peina mi madre, entonces está todo el día ahí haciéndome pruebas. Para muchas suele ser más impactante casi el moño que el traje, no sé si te ha ocurrido lo mismo. Ya me había puesto chapela algún otro año, entonces no me ha sorprendido tanto ese momento, pero sí el verme con el moño en plan, ahí puesto ha sido como, ostras, que sí, que me toca a mí, digamos. Y muy bien. ¿Eta zure kasuan? Ni adibidez, ja probatu du traje eta egia da harritu nintzela asko, impactatzen du asko, gainera gorriz noa eta bueno, benetan usten nun ez nintzela aterako, orduan egia da izan zela momentu bat oso emozionantea egia negarra egiten dut trajea jarri zidaten lehenengo aldia, bitan probatu dudala.
Eta laguntzaren aldetikan nire ama, nire aizpa, eta gero ditut bilengusina eta izeba bat laguntzen didatela pilo bat. Nire izebak ere jantzi ditu kantinera desenteia eta orduan asko daki. Orduan asko fiatzen naiz ere bereien iritziaz. Gaina momentu hauek pentsatzen dut grabatzeko eta argazkiak ateratzeko aukera izango zenutela, eta horiek ere politiak izaten dira, gero gordetzeko eta gogoratzeko, ez da? Bai, hori da. Ni dakat nire anaiaren bikotea ja kantineraz atera dela beste urte batean, eta bera bai dago argazkiak ateratzen bideak moñoarekin, bideak egiteken eta bar, eta bai gero goten da nire ama, esan begiratzen da ezakizte ez, guapa, ezakizte bat, hori. Momentu politiak izango dira hauek, eta politiagoak, entxeguak laizterasiko baitira, eta Arkoian kasuan, ez dakit lehenengotarikoa zera, mix eta uste gero ja zuek zoaztela, ez da? Bai, Arkoia hasten da abuztuko 27an, eta gero ja 28a, eta aurten Arkoia jetxingo da portura lauan, ez dela inoiz jetxi, eta konten eta pixkat urduri, baina Lanik eta beni izango ez aukera intimoago egoteko, ez da? Auzoan eta... Bai, politia da hor, berde tartean eta jendea egoten da, baina ez hainbeste portuan bezala, familiarragoa da nire ustez, eta gogoekin. Jende asko juten da ikustera, ez pentsa? Bai, azkenean da lehenengo entxegua, eta jendea egotzen da, baina merecía darla ere. Ahí estaremos nosotras. Y tanto. Eso es, otras cantineras también acompañando a las que ensayan. Y más el primer ensayo, yo creo que es de los primeros ensayos, yo creo que tendremos ganas de ver también a las primeras cantineras, nuestras compañeras salir, yo creo que tiene que ser especial. Bueno, ¿y vosotras cómo os esperáis los ensayos? Pues yo ensayo 3, 4 y 5 y la verdad es que mi primer ensayo es por el monte, subimos hasta Errandonea y yo creo que es el que más ganas tengo porque al final, al ser el primero, te da tiempo como a respirar un poco mejor y estar rodeado de verdad de tu familia, de tus amigos y de la gente más cercana y te prepara un poco también para ir después a la Marina el 4 y el 5, así que... ¿Y tú cómo te los esperas? Ni ditut lau entsaio eta ere nago pixka nerviosa, egia da, pausua ondo nahi dudala eraman, hori egia da, kezkatzen dira pixkat, orduan entsaiatu nahi dut pixkat ere, baina gogo asko ditut gainera nire ustez, hainbeste entsaio izan da ere, ematen di denbora, nire osabak eta lehengusuak atetzea nire ondoan ere, orduan, ilusio askorekin espero dut. Bueno, etxean, korridoran izango ez aukera pixka. Bai. Hortikan pasillotik ibiltzen nahi. Ondo dago hori. Eta zure kasuan nola espero dituzu zure entxeguak? Nire kasuan kostan ere beste urteetan lehenengo ensaioa auzoan da, baina urten uste dut gehiago mugitzen garela ja. Eta hortaz ere, Uxuek esan duen bezala, oso familiar iruditzen zait lehenengo entsaioa, baina asko espero dut ere, Hondarribitik, kaleetatik, kale nagusietatik, ibiltzea eta, bai. Festa izugarri izaten da gainera entxeguen egunak, orokorki, jende asko ibiltzen da tabernetan ateratzen, eta konpainiak eta ikusten beraz, egun politak izango dira. Ilaren 6an nola espero dezu, karroza eta kontzertua eta hori guztia? Nervios. Sí, nervios también. Ese es el primer momento en el que ya sales a la calle con el moño y con la chapela, entonces creo que es como que ya te sientes muy cantinera. Al final los ensayos, bueno, en mi caso yo ensayo con chapela, pero muchas no ensayan con la chapela y es como que vernos a todas es el momento en el que de verdad te sientes cantinera, yo creo, en ese momento. Sí. Niri jasei adibidez beti iruditu zait politenetarikoa dela eta nire ustez soineko txuriakin jantzita eta ez dakit Gipuzkoa plazara ere aurkezpena oso polita izaten da, oso berezia. Orduan, uste dute egun hori oso polita izango dela. Gainera bertako musikak ere, jende mate izu nola baiteko zer hori ez da. Zuk nola espero duzu? Nire aldetik uste dut oso berezia dela, zeren da egun bakarra edo denak elkartzen garenak, denak kantinera garela eta moñakin eta denak batera gaudela, eta ere baita esan duzun bezala musikaren aldetik nire anaia bandan jotzen du, eta hortaz gogo handia daukat estenatokira igotzea eta nire anaia klarinetakin ikustea, bai. Politzatzen da, eta zuretzako Uxue? Nik berdin azkenean, iak 8an denak
desberdinak gaude ez, bueno, beltzez gaudenak, gorriz gaudenak eta, baina iak zeian nolabait pues, gaudenak berdin jantziak, bakoitza bere soinekoekin, neak txuriz, alpargara eta gorriak, eta zakit polilla izango da. Karroza, ala kontzertua, zer duzu esperoan, modu... Bueno, karroza esan egiten dira da ilusio asko, hainbeste urtetan ikusita hor kantinerak goian, pasatzen, konfetiak botatzen eta ilusio handia ematen dit, eta Hori separron nik ere, nire ustez, karrozako momentua, beti txikia zeranean, beti ikusten dituzu kantinera guztiak eta gelitzen zera, pues ezakit, impactatzen bai, txundituta, esaten duzu, gustatuko litzaiake egunen bat ni hor egotea, orduan nire ustez, momentu hori asko espero dut, batez ere, umeengatik eta neska txikiengatik ere, bada momentu bat, nolabait, zakit idolatratzen duzun edo ez, baina nolabait, espero duzula, nozbait hor egotea ere. Biziko duzu, kontatuko diazute datorren urtean hartzen muzkoa izan den, eta, hilaren 8 dugu hor bueltan, berehala xelduko baita, naiz eta oso urruti dagoela iruditu, azkenean egunak askar pasatzen dira, egun horretarako ez dakit zer espero zuen, Ilargi, no sé cuál es el momento que más esperas para ese día 8. Pues a ver, evidentemente creo que como todas, la calle mayor es el momento más clave, digamos, pero a mí también me hace mucha ilusión el principio del alarde porque quedamos en Errandonea y bajamos mientras estaba amaneciendo solos, que solo se escucha la música y yo creo que es uno de los momentos que más ilusión me va a hacer. Sí. Nire kasuan, arratsalean kale nagusia igotzea, asko espero dut batez ere, zeren da momentu bat, goizean dela sentimentu handizkoa, baina arratsalean ja dago oraindikan jende dago pozikan, eta niretzat momentu bat kale nagusian bakarrikan entzuten dira oihuak, nesken oihua, guapa, orduan da momentu bat asko espero dudala. Nire aldetik urte guztitan nire amarekin ikusi dut alardea kale nagusian, goizetik, joaten gara goizeko ordu 2:00 leku hartzera, hortaz lehenengo igoera izango da zoragarria niretzat, dakit ja malkoak eta eroriko direla, nire ama eta nire amon ikustean, hortaz asko espero du momentu hori. Eta, Uxue, zure kasuan? Niri ilusio handia egiten dit etxean ja jantzi, familiakin, ama izebakin dena ondo prestatu eta gero gu gosaria Santiago Txoko soziedan egiten dugu eta hortikan Ilargik esan duen bezala Santiago Txotik jetxin bargera eta iduritzen zait paseo bat superpolita, egun sentian eta ilusio handiz. Topera disfrutatu egun hauek, oso azkar pasako betzaizkizue, eta bizitzan behin bakarrik handa, beraz, azkenengo segundu ere disfrutatu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko.